Nik klandestinitatean emakume gutxi ezagutu ditut, batzuk. Eta oraindik hortik daude. Lanean oraindik jarraitzen dute. Bizirik. Eta jarraitzen. Bizirik hemendik. Hemendik. Batzuk. Eta bai, emakumeak bai. Baina gutxi, noski. Beti zen gara oso gutxi. Eta gero ni emakumeen genero, emakumeen ikuspegia ni ez neukan. Porque lehen esan dizudana, igual nire ama aldetik, etxe giroaren aldetik, ez dut sentitu hau ezin dudala egin, bestea ezin dudala, ez. Entonces, hor, kontzientzirik ez dut eukin. Ez dut eukin kontzientzirik. Eta gogoratzen du ni ganera, emakume batzuk esan movimiento feminista eta ni aurka nengoen, porque era una ignorante total. Aurka nengoen, esaten nuen, claro, askoz belasaiago, movimiento feminista, hemen egin behar dena da, gizartea aldatu. Eta ni, nire irakurketa izaten zan, ez zuten lanai konprometitu. Egia santua ni naukan. Konturatzen zen, egia santua ni naukan. Eta bestea, ez nuen ulertzen, izaten nuen gauzak. Aldatu behar duguz eta gero etorriko da, ez. Entonces, claro, gero behar joan nintzen ni ikasten, baina momentu horretan hemen bez. Zerreiaretan. Eta ni konturatzen naiz adibidez, despedidu gintu zenean fabrikatik. Prentsaurreko bat eman gendu, eta kontatzen gure egoera zein zen, hor esaten, pentsaten nuen, kontatzen, baina, eta nola admetitu dugu hau. Baina bertan nengoela, enintzen konturatzen. Ikusten nuen esplotazio barruan, baina ez bereziki esplotazio konkreto bat. Adibidez, niri mantenimientoko tipo batek esaten zidan. ¿A dónde vas? Comunera. ¿A dónde vas? Al vestuario, comunera. ¿Y qué vas a hacer? ¿Cambiarte la compresa? O sea, baina es que... Eso. Y me quitaban la prima por no contestar. Ni inoiz ez dut uste irabazi nuenik soldata osoa. Baina, gero pentsatzen dezu, joder, eta hori emakumea ginelako.